Hasierako egoera batetik amaierako egoera batera heltzeko jarraibideen multzoari algoritmo deitzen zaio. Definizio zabalenean pentsatzen badugu, segurazki guztiok sukaldean daukagu algoritmoen libururen bat. Algoritmoak azken finean errezetak bezalakoak dira. Adibide sinpleenak dira horiek, sukaldatzeko errezeta bat edo elektrotresna berri bat abian jartzeko edo armairu bat montatzeko behar dugun gida liburua algoritmo bat, baino ez da. Sinpleenak gizakiok exekutatu alditugu, baina konplexuenak abian jartzeko ordenagailuak edo superordenagailuak behar dira. Algoritmo bat eratzeko 3 atal behar dira. Lehenengo atalean hasierako balioak ditugu, input balioak izenekoak. Hirugarren atala, amaierako atala izango ziren amaierako balioak edo emaitzak. Emaitzak izan daitezke bai bilaketa baten emaitza, bai iragarpen bat, bai soluzio hoberena edo ekuazio hoberena. Eta tartean, batetik bestera pasatzeko daukagu urratsez urrats arau batzuk jarraitzeko. Urrats horiek izan behar dira kopuruan finituak. Egon behar dira guztiak ondo definituta eta ordenean exekutatu behar ditugu bata bestearen atzean. Aipatutako adibidean, errezeta, bizkotxo bat egiteko errezetan, ulertu aldugu oso ondo. Hasierako balioak dira osagaiak, irina, azukrea eta bar. Amaierako balioa izango zen bizkotxoa, jadanik eginda. Eta tartean egiten duguna zer da, pausu batzu jarraitzea, era ordenatu batean, amaitu arte, lortu arte gure helburua lortzen. Naiz eta matematikako, logikako, konputazio zientzetako eta adimen artifizialeko interesekoak izan, iaia edozein esparrutan aplikatzen dira algoritmoak. Gaur egungo teknologia ez zen posible izango algoritmorik gabe. Egunero erabiltzen ditugu, adibidez interneteko bilatzaileetan, hitz batetik abiatuz webgune interesgarrienak lortzeko, edo puntu batetik beste puntu batera heltzeko ibilbide egokiena lortu nahi dugunean, adibidez Google Maps erabiliz, horren azpian algoritmo bat dago itzultzeko emaitza hoberena edo. Baita ere erabiltzen dira eguraldiaren iragarpenetan edo autoa seguruak lortzeko gure ezaugarriak eta autoaren ezaugarriak emanda aplikazio baten bidez itzultzen dizkigute aseguru poliza egokiena edo. Horiek adibide tipikoak dira eta beste batzuk daude, adibidez konprimatzeko informazioa, fitxategiak, irudiak, bideoak konprimatzeko erabiltzen diren tresnak edo metodoak ere algoritmoak dira. Teknologiaren aldetik asmakizun ugari etorriko dira segurazki, zenbat eta datu multzo handiago eta ordenagailu altxoagoak ditugunez, segurazki iragarpena gero eta harrigarriagoak izango dira. Orain dela gitxi berri bat irakurri nuen, non azaltzen zuten Eskozian aplikatzen daude algoritmo matematiko bat, Esparra izenekoa, 3. bertsioan dagoena, eta populazioaren 80% aplikatu diete, aurrezateko datorren 3 hilabeteetan ospitaleko larrialdietara joateko arriskua zein den. Segurazki, nire ustez, tratamendu klinikoak gero eta pertsonalizatuagoak izango dira. Pertsona bakoitzaren ezaugarriak eta gaixotasuna kontuan hartuta.